Zuk izaera gitze euskalduna duzu, Espainiako selekzion sartze hori. Claro, ni egon hau selekzion 13 urtetatik. Urte guzik intxit. 13, 14, 15, 16, 17. Urtero selekzion egon hau. Kategoria guziek intxit. Claro, kategoria, nire adineko egin. Zan, nik batxit lagunak inak hor, bizi guziko lagunak. Claro, adibidez Makeda duk Toledokoa, eta hori bandera himno batzekin azte jo negarrez. Eta nik enbidia pasatzen, Nenetako duk ekipo, balabanak ekipoa. Eta nik aierik, saiatzen egin hori esplikatzen, Osa, niz nauk espainola sentitzen. Osa, espainola nau, pues, Espainian gaitxokelako, eta nahi duken guztia, bai, espainolan gaitxok. Guk ez digu sentimentu hori. Diferentziatzen digu gure kultura euskalduna, egia duk, nik ikurriña eta ere, nik ez naukela banderako zera, hori egia duk, ez nauk patriota. Eta nik sentitzen nauk euskalduna, kultura aldetik, ez nauk sentitzen euskaldun patriota. Ez ditola pentsatzen. Ni, bale, Espainia, pues, onartzen dit, beti erraten dit, duk kalerria duk nire familia, eta Espainia nire familia adoptibo, bezala, loko zerbait pentsatzen dit. Bai. Osa, Espainia barne gaitxo, klaro, guk ez digo, nik benpin ez dit. Hemen haunitz pasatzen da hori, onartu jendela, bina, nik batxin laguna kuadrillan, eta, jode, sentitzen jokena espainolak, pues de puta madre, ez di jendia epaitzen horregatik, nik uste dit hori gainditzen hasi barra gaitxukela, eta batez kultura eta euskara, eta zera hortik banando. Eta nik uste hori sanua dela, baina bueno, hori duk nire zera.